Euskeraz izan da, nik uste dute aurrera pauso handia dela. Baina dena den adin, ez dakite, ez eliteko futbolean eta elite, ja ez naiz bakarrik zuzentzen profesionalei, elite ere bai Lezama da. Lezaman dauden jokalariak, txikitatik dagozenakan eta urteetan dagozenak, niretzat Bizkaiko elitea dira ere bai, ez da? Neskak eta mutilak. Eta hoientzako behar bada teknikoek behar dute baliabide teknikoak handiagoak eta ezagutza handiagoa futbolari dagokionez eta ezagutza hori transmititzeko dagokionez. Baina nik uste dut ez dugula ahaztu behar baloreak. Gazten ehuneko 89 edo 88-89 ez dira profesionaletara heltzen. Eta zerekin geldituko diren jokalari horiek niretzat hori da garrantzitsuena. Azkenean profesionalera heltzen direnak, heldu ginen gure garaian, suerta handia da, oso esperientzia polita da, oso aberasgarria, baina ehuneko 80 eta guk heldu garenok ikusi dugu bidean asko nola gelditzen diren. Eta nik uste dut azkenean entrenatzaileak garrantzitsuena da hezitzaile izatea. Futbolaren bitartez balore batzuk transmititzea, ez dakit, talde lana, elkartasuna, esfortzua, euskera. Nik uste dut hori da garrantzitsuena adin hauetan eta gure inguruan. Badakit jende asko entrenatzaileak direnak, haiek promozionatu nahi direla, gora edu nahi dutela, eta batzutan ahazten dute hori, ahazten dute hezitzailea direla. Eta gaur egun hori zelaietan ikusten da, eta tristea da bai guraso edo entrenatzaile batzuen jarrera. Nik uste dut, bai gurasoak hezitzaileak dira, eta rigorrez, nahiz eta ez nabaritu batzutan, baina entrenatzaileak hezitzaileak izan behar dira. Eta honekin, tresna honekin, izan daitezke hezitzaile hobeak. Teknikoki ondo erakutsiko dutelako, eta gero nik uste dut baloreak transmititzeko ere bai balio duelako. Guk ikastolan ikusten genuen voluntariadoren garaian gurasoak ziren entrenatzaileak. Gurasoak gehienek ez egiten euskeraz, eta entrenamenduak egiten ziren erderaz. Eta ikusten genuen hor gabezia bat geneukala, ez da, gu lauretan amaitzen zen ikastola, eta batean pasatzen zinen futbol zelaitik eta futbol zelaian erderaz entzuten zen. Orduan erabaki genuen hezitzaile guztiak, monitore guztiak euskaldunak behar zirela. Eta hortik aurrera, behaketa batzuk egin genituen, eta ikusi genuen, ere bai, momentu horietan, extraeskolarretan, kirolaz kanpoko ekintzetan, euskeraz egiten zela. Eta hori garrantzitsuena da hori, tresnak ipintzea, tresna hau bezala, monitore eta hezitzaile euskaldunak, eta horrekin umeek lotzen dute ere bai, ez da bakarrik arlo akademikoan, baizik eta ere bai jolasteko, ondo pasatzeko euskera balio duela.